Bueno, jarri zeate hemen, udal pleno egiteko prest, danok, ezta? O ez? Bueno, egun ondan hoi, besteik gabe hasiera emango diot hitzaldiai. Jone Zuloaga musika naiz, hemen ipintzen duen bezala Arantzadi Zientzia Elkarteko historialaria. Ez dakit noizbait entzun dezuen Arantzadiri buruzko zerbait. Ezer ere ez. Azkenengo horrela egiten badet, eskuarekin. Arantza bat duzu. Irulegiko eskua. Irulegiko eskua, adibidez. Hori oso famatu egin da. Eta gaurkoan ordea, emakumeen aurkako errepresio frankista gerra garaian eta gerra ostean hitz egingo dut, bai, horri buruz. Norbaitek gerrari eta buruz eta entzun dezue zerbait? Hobi komunak, norbaitek, ezer ere ez, fosas komunes, inok ere ez du, bai, male. Bueno, gaurkoan ez dugu hitz egingo hobi komunei buruz, era orokor batean, ez da ere irulegiko eskuari buruz, bai? Gaurkoan, emakumeen aurkako errepresio frankista, bai, zergatik eta zeintzuk izan ziren errepresio hori jasantzutenari buruz hitz egingo dugu, bai? Ze nik titulu bezala ipini dut, bai, emakumeen aurkako errepresio frankista gerra garaian eta gerra ostean, bai, 1936-1945. Baina dakizuenez, historia ulertzeko, bai, iraganari ere begiratu behar izaten zaio, ez? Bai, gaur eguna ulertzeko iraganari begiratu behar dugu, bai? Eta emakumeen aurkako errepresio frankista hori ulertzeko ere iraganari begiratu behar diogu. Eta orduan, ze hobeto muga bat ipintzearren eta ipini dudana izan da 1931ko apirilaren 14, bai? Bigarren Errepublikaren aldarrikapena, argazki honekin hastea baino. Ez dakit badakizuen argazki hau non ateratakoa den. Oso ondo, halaxe da. 1933an ateratakoa da ordea, bai, Errepublika betean, azaroaren 5. Hain zuzen, hemen zer ikusten duzue. Hemen nortzuk ari dira bozkatzen, alde batetik gizonezkoak eta emakumeari da, ez? Ematen bota. Orduan, nola ulertu behar dugu garai hartan, nola iritsi ziren emakume horiek, bai, botoa ematera. Bueno, hor kokatu behar dugu irudi honetan. 1930ko hamarkada horretan, Errepublikan, Clara Campoamor dugu irudian, bai? Clara Campoamor, bai, izugarrizko borroka egin zuen, beste zenbait emakume eta gizonezkoekin batera, emakumeek botoa lortu ahal izateko. Baina bere helburu hori ez zen emakumeak botoa bakarrik lortzea, baizik eta sufragio unibertsala, bai? Gizonezko eta emakumezko guztiek, klase sozial ezberdinetakoek, klase ekonomiko ezberdinetakoek, bai, botoa emateko eskubide hori edukitzea. Eta borroka horretan, bai, zenbait emakumerekin eztabaidatu beharra izan zuen, baita ere, zeren emakume batzuk ere ez zeuden ados emakumeek bozka ematearekin, bai, momentu hartan. Esaten zutena zen, emakumezkoek orokorrean ideologi, bai, erlijioarekin lotutako ideologia zutela, Elizarekin oso lotuta zeudela, eta Eliza eskuindarra zenez, eskuindarren aldeko bozka emango zutela, bai. Baina Clara Campoamorrek eta beste zenbait taldek, bai, Clara Campoamor ikusiko dugu kongresuan, baina beste zenbait taldek herri mailan, bai, sindikatuek, langileen sindikatuek eta alderdiek, emakumeen aldeko bozkaren alde egin zuten. Orduan, zer da lortzen dena lehenengo pauta bezala emakumeen boto eskubidea 1931ko urriaren 1. Hori ez dakit klasean eman dezuen edo ez, nola Errepublika garaian emakumeek bozka lortzen duten. Baina ez da lortzen duten gauza bakarra, bai? 1932an hain zuzen, dibortziatzeko legeak ere lortzen dute.
garai hartara arte ezinezkoa zena. Horretaz gain adulterioaren legea bertan bera geratzen da, eta zenbait eremutan parte hartzeko aukera handiagoa ere lortzen dute. Eta gerra betean, jada, 1937ko urtarrilean abortatzeko eskubidea lortzen dute. Gerra testuinguru batean ulertu behar da, eta garai hartan Generalitateak onartu zuen Kataluniako gobernuak lege hori, abortatzeko legea. Baina, Espainiar Errepublikako gobernuak ez zuen lege hori onartu. Garai hartan ministra zen Federica Montseny, anarkista. Eta berak esan zuen, Errepublikaren menpean zeuden lur guztietan abortatzeko lege hori aplikatuko zela. Orduan ikusten dugu lege bat izan zela Generalitateak onartutakoa, eta gobernu errepublikarrak ezezkoa eman ziona, baina bertako ministrak esan zuen aplikatuko zuela. Zuek ere jakin dezazuen. Orduan, gobernuaren aldetik zer ikusten dugu errepublika betean? Alde batetik badaudela zenbait lege emakumezkoari espazio bat irekiko diotenak lehen ez zuena. Horregatik nahi nizuen aro historiko edo etapa historikoa azaldu. Zeren 20. mende osoa kontutan hartzen badugu, 5 urteko etapa hau badu da, 1931tik 36an oligarkia eta militar frankistek estatu kolpea ematen dutenera arte, lege asko aterako direlako alde batetik emakumeak espazio bat izan dezan. Aurrerapen batzuk aterako dira. Eta horrekin zer, ez dakit, hemen dagoen argazki honetako emakumea ezagutuko duzuen, ez daukazu ezertan ezagutu, Purificación Gil Iglesias da. Eta bera izan zen 1933ko urtarriletik apirilera bitartean alkate zestoan. Alkate izan zen, emakume bat alkate etapa horretan, Hori da, eta goian ikusten dena Niceto Alcalá Zamora da. Garai hartako Errepublikako presidentea izan zena, Orduan, zer da gertatzen dena eta nola iristen da emakume bat garai hartan alkate izatera. Eta hori azaltzera noa. 1931ko urtarrian, apirilaren 14an, Errepublika aldarrikatu zen, zenbait tokitan. Eibar, lehenena izan zen horretan, Orduan, udal hauteskunde batzuen ondorena zen aldarrikapen hori. Baina zer gertatzen da beste herri batzuetan? Eibarren udal hauteskundeak egin ziren, jendeak bozkatu egin zuen. Baina esaterako Azkoitian edo Zestoan, ez zen horretarako aukerarik izan. Jendeak ez zuen bozkatu, Orduan, zergatik ez zuen bozkatu? Hain zuzen, 1907tik zegoelako hauteskundeetarako lege bat. Eta lege horren 29. artikuluak esaten zuen udaletxera alderdi politiko bakar bat aurkezten bazen, ez zegoela zertan udal hauteskundeak ospatu beharrik. Horren aurrean zer da gertatzen dena? Nik adibidez jardun dut Zestoako ikerketa egiten, garai hartakoa, eta ikusten zen esaterako abertzaleak oso antolatuta zeudela, eta esaten duzu, zergatik ez dira aurkezten udaletxera, ez? Momentu hartan, zinegotzi zeuden haiengatik mehatxuak jaso zituztelako. Eta horregatik, zer da lortzen dutena? Miguel Primo de Riveraren diktaduratik zetozen zinegotzi haiek guztiak udaletxean jarraitzea. Errepublika garaian gaude, baina udal hauteskunderik bete gabe. Nola aldatzen da hau? Errepublika aldarrikatzen da apirilean eta maiatzean dekretu bat ateratzen du gobernu errepublikarrak, esanez, moldatuz 29. artikulu hori. Eta moldaketa horren eraginez, zer da gertatzen dena? 1932ko urritik aurrera, eta 1933ko urtarrilera bitartean, herri horietan zeuden zinegotziak, diktaduratik zetozenak,
kendu egingo dituztela eta osatu beharko dituztela batzorde kudeatzaileak, gestoras municipales, bai? Horien oinarria zertzen alde batetik izan behar zuten funtzionario bat, bai? Estatu Espainiarreko funtzionario bat, langileen ordezkari bat eta zergaduren ordezkari bat, populazioaren arabera beti ere. Eta zertzen zestoan gertatzen dena eta herri txiki gehienetan gertatzen dena. Garai hartan estatuko funtzionario bakarrenetarikoak zirela irakasleak. Irakasleak maestras nazionales edo irakasle nazionalak zirenak, bai? Eskola nazionaletako irakasleak. Orduan, Purificación Gil irakasle nazionala zen, bai? Eta funtzionarioa horren bestez, garai hartan. Eta zer da gertatzen dena, beste oinarrietako bat zela gazteenak izen bertzuela edo gazteenetarikoak. Eta beste aldetik, garai hartan, beste irakasle bat ere bazegoen alkate izateko postu horretarako, baina esan zuten errepublikar egia zela eta beraz Purificación Gil Iglesias ipini zuten, bai? Irakaslegotza, bai, esan ekaiz. Purificación nongoa zen? Tolosarra, bai, Tolosarra zen izatez, eta zen Aizarnako Eskola Nazionaletako irakaslea, zehazki. Eta Aizarna da auzoetako bat zestoakoa eta horregatik izan zen bertan ikasle. Garai hartan, irakasleen gehiengoa, bai, emakumezkoak ziren, bai, oso lan feminizatua zen gaur egun den bezalaxe, irakaslegotza. Eta horregatik tokatu zitzaion berari izatea irakasle 1991ko urtarriletik apirilera bitartean. Apirilaren 23an hain zuzen, zestoan udal hauteskundeak ospatu ziren, Azkoitian ere bai, eta orduan jada emakumeek bozkatuko dute lehenengo aldiz. Eta ez hain zuzen, beste zenbaitetan esan den bezala, hemen. Hilabete batzuk lehenago bozkatu zuten herri hauetan emakumeek. Hego Euskal Herrian ez bakarrik, Estatu Espainiar osoan. Orduan, hor ja ikusten dugu, lehenengo aldiz emakumeek bozkatzen dutela, horren argazkirik ez dut ekarri, 1933ko apirilaren 23 horretan. Eta gero, bigarren aldiz, Eibarko argazki horretan, azaroaren 5ean. Orduan, pixka bat, iruditzen zergatik ekarri eta kuriosoa delako, agian entzuna izango zenuten, agian ez, eta iruditzen zai jakitekoa dela ez, lehenengo alkate emakumeetakoak, egia da zantzuak ere badaudela, beste toki batzuetan lehenagokoak ere, baina gure inguruan, etapa honetan kokatu behar dugu. Eta hurrengo argazkia. Zer da ikusten dezuena? Edo zer da diferentziatzen duzuena, edo norbaitek esango di, edo esan diezake? Erdi-erdian zer dago kokatu da? Orduan, zer dira? Ikurriña. Bale, ikurriña. Zer dira? Zizango dira? Ikurriña hori dago, zizango dira, eta nazionalista. Hori da, nazionalistak, hori da, abertzaleak, bai? Eta ikurriña ez da oso ondo diferentziatzen, baina hemen, entzuten zaitez? Hemen justu... Bai, gero nola eman inberdetan. Hemen justu, ikusten dana da, ikurriña dagola bandera txuri baten barruan. Eta hori zen emakume abertzale batzako bandera. Emakume abertzale batzaz noizbait entzun dezue? Inoiz ez. Emakume abertzale batza sortzen da 1922an. Aurrekari asko ditu, sortzen joaten delako talde ezberdinak, emakume abertzaleen talde ezberdinak, behar ezberdinetarako, baina sortu, entitate bezala sortzen da 1922an. Sortzen da eta herri ezberdinetan ditu bere ordezkaritzak, bai? Eta hau zehazki Eibarreko ordezkaritza da. Hemen, agian zuen zenidetakoren bat egongo da, edo agian ez. Ez dakigu, bai? Orduan, hemen justu da bandera behidenkatu zuten eguna, bai? Ikurriña
bedeinkatu zuten eguna, eta emakumeen ordezkaritza hori agertzen da. Eibarren zehazki, 400-500 afiliatu izan zituen. Eta gerra hasterako, bai, herri ezberdinetan, Gipuzkoako, Bizkaiako eta Hego Euskal Herriko herri ezberdinetan ia 30.000 afiliatu zituen emakume abertzale batzak. Bale? Hemen agertzen dena, erdian, emakume bat agertzen da hor, eta da Mercedes Kareaga, eibartarra, eta izan zen emakume abertzale batzako kideetako bat. Hemen ekarri dizuet mitin nazionalista, bai? Aldi hartako egunkari batean agertutako berri bat. Eta berri horretan agertzen da nola emakumea Mercedes Kareagak eman zuen mitina, bai? Emakume abertzale batzako militante askok eta askok, emakumeek eman zituzten hainbat mitin herri ezberdinetan. Eman zituzten Jose Antonio Agirre lehendakariarekin esaterako, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izango zenarekin, Telesforo Monzon, eta Julene Urzelai esaterako. Julene Urzelai izan zen beste emakume abertzale batzako kideetako militanteetako bat, Azkoitiarra, bai? Zuen irakaslea izan dako Ekaitzen herrikoa, eta nire herrikoa baita ere. Orduan, emakume hauek eta emakume abertzale batzak zertzen edo zertzuen helburu, bai? Ikusten dugu emakume batzuk publikoan zituela, bai? Espazio publikoa hartu zutela eta jendaurrean mitinak... Bale. Hola, ondo? Bale. Bale. Eta mitinak ematen zituztenean, bai? Zer da ikusten duguna, espazio publiko hori hartzen zutela, baina ematen zuten diskursoa hain zuzen emakumeak izan behar zuela esaten zuten. Ama ona, kulturaren transmisoreak, hau da, euskara eta transmititu behar zituela, eta familiaren zaintzaileak, bai? Orduan, nolabait esateko, lerro ezberdinak zeuden emakume abertzale batzaren barruan ere, eta batzuk beste ideologia batzuetakoak baziren, baina orokorra mantentzen zutena hori zen, bai? Amak izan behar zuela familiaren zaintzailea, hizkuntzaren eta hezkuntzaren helaraziko zuena eta babestuko zuena. Bai? Hau garrantzitsua da ulertzeko garai hartako abertzaletasunak zuen ideologia baita ere. Hemen ditugu, esaterako, Mercedes Kareagak eman zituen mitinak haietako batekin. Aide Agirre eta Polixene Trabudua. Eta esaterako mitinetako bat eman zuen Mercedes Kareagak Polixene Trabuduarekin. Zer ikusten ditugu hemen? Zer ikusi dezakezu hemen? Non daude emakume horiek momentu horretan? Kartzelan, hori da. Kartzelan ikusten dira, bai? Eta zergatik kartzelan? Hain zuzen, bi emakume hauek, Aide Agirre eta Polixene Trabuduak, eman zuten mitin bat. Ta mitin horietako batean, bai, Euskal Herriaren independentismoaren, Euskadiren independentismoaren aldeko aldarria egin zuten. Gobernu Espainiarrak multa ekonomikoa ipini zieten aldarri hori egiteagatik. Horren aurrean zer da egin zutena? Muzin egin multa horri. Esan zuten, isun ekonomiko hori ez zutela ordainduko. Eta horren eraginez, bai, desobedientzia horren eraginez, hartu zituzten 15 egun kartzelan. Hemen beste datu kurioso badugu, eta argazkia garai hartakoa da, behin irten zutenean kartzelatik, egin zieten ama euskaldunari omenaldia. Bai, ama euskaldunari. Bai? Eta ez, garai hartan borrokarekin ikusten dugu borrokarako, ez, desobedientzia hori egin zutela, bai? Desobeditu egin zuten garai hartako gobernu Espainiarreko legea. Eta gizonezkoak gudari bezala errebeindikatuko zituzten bitartean, hemen bitartean errebeindikatu zituzten irudi horrekin, ama irudiarekin, bai? Lehen esan dizuedanarekin, emakume abertzale batzak oinarri hartuta zuen horrekin emakumearentzako. Bale? Baina baditugu emakume errepublikanoak, sozialistak, komunistak, anarkistak Euskal Lurraldetan ere. Ez ziren guztiak izan emakume abertzale batzako militanteak. Eta hemen zehazki ditugu errepublikanoak. Eibarren dira, eta hemen berriro ere dugu Niceto Alcalá Zamora, eta goian
Keipo de Llano. Gerora ipiniko dizuet bere errezitaldietako bat, Keipo de Llano militarrarena, militar kolpista izan zen, bai? Bigarren Errepublikako gobernuaren aurkako estatu kolpearekin bat egin zuena bera izan zen, bai? Eta hor ikusten dugu gobernu errepublikanoarekin batera momentu hartan, bai? Hau Eibarrena ateratako argazkia da, emakume errepublikanoak dira, eta zehazki emakume horietako, errepublikano horietako batek, Luciana Larriategik, eman zion opari pistola bat, Niceto Alcalá Zamorari grabatu batekin, bai? Eta ez dakit ahotsak.eus ezagutzen dezuen, hemen Eibarren du bere sedea, UEUko eraikinean, eta elkarrizketatxo bat egin zion emakumeari, bai? Eta ipiniko dizuet arte batean ikusteko, pistola grabatu zuen emakume hura zein izan zen, bai? Bueno, dakizuenez hemen Eibarren armagintzak izugarrizko indarra izan du, ez? Horren eragina eta langile mugimenduaren garai hartako eragina ere hemen ikusten da, ez? Hauxe da oparia egin zion Luciana. Hori Alcalá Zamora etorri zen, el año 31, ez dakit etorri zen, agostuan azkenerut zero setiembrian etorri zen. Pistolia erregalau biestan, erregalau biestan ayuntamentuak. Pistola grabaua. Pistola grabaua egin genduan biren artian. Jacinto Labe, que era pintor, escultor y grabador, daneu, una obrera. Bizion artian egin genduan. Dadakitz, que era el año 31, nera iztia eskondu zalako, geho zen pistolia grabatzen. Orduan, zapatuan be beharra itxesan. Eta zapatua zen, nera iztia eskondu biazana. Prisa genduan ase pistolia akabatzeko. Egin bian eban jai hartu. Goizeko 6 eskondu biazan baina. Egun ondixo zen, niretako gainera Madrini eta gero eurekin inbiteutan eguan Donostiara joateko. Ni etorrintzan zapatu gabien da. Abisuan ekan, etxian. Urrungo unian domekia. Domekan pekatua zen biarra etxia. Kastigua nekan. Zapatua domekan etxekoa. Bueno, domeki hori lau zen da. Ni biarrera. Errekoan ekan amak esazten. Ni torri dona sarria o Jacinto, esatene, bizar joateko biarrera. Bueno, joango nez, ba. Da neupe komprendidu neban, txartoi nebana, baina esan ez. Txartoi nebanik, nire neban daur konpon. Ala sepa, urrengo unien joan ditzen, goizko 8etan. Itxe genduan biarra, 8etan joan 12 arte. Gero, uda denporan, ordu bat eterdietan joan da. 5 eterdiak arte. Baina, neguan, zer ilune otezan, ilunian ez genduan etxen. Zelan urriak bristaria botatzean, etxe genduan argiz. Ordu bat eterdietan joan biharrian, ordu batian joan, 5 arte. 8 ordu. Joan itzan bat orduan argizan. Joan itzan 8etan da. 12etan benik, segi. Pistoli horrekin, segi. Eitxezta eze. Bueno, Luciana, ala, baskaltzera, da gero etorri. Joan izan etxera, baskaldu neban, ordu bat eterdien, bestetan ordua ondo joten izan, bai goizien da, bai baskalostia. Orduan egunien? Puntual. Algotxo behirako nia berak, klaro. Txokota. Jarri nintzen da, biharrein. Josazpirak eta biharrien. Ikusten zuen, ez? Nola jarduntzun pistola grabatua ere eiken azaltzen du, ez? Ikusi nahi baldin badezue, urrengo baten ere, ahotsak.eusek
hainbat eta hainbat elkarrizketa egin dizkie zenbaiti eta ahotsak punto egu zen, herrika sartzen baldin bazarete Eibar, izango dituzue pilo bat. Eta hori ere interesgarria izan daiteke baita ere, agian gelan landuko dezue edo ez dakit, baina lantzeko behintzat, ez? Bueno, bestetik, hori errepublikanoak, ez? Hemendik, 1993an kokatuko gea, bai? Dakizuenez, errepublikako garaia eman dezue, ja, ez? Edo oraindik eman gabe daukazue. Eman da, ez? Orduan, 1993ko azaroaren 19ko hauteskundeen ostean, zer da datorrena? Ze gobernu forma da, nortzuk irabazten dituzte hauteskundeak? 33an. Hori da, zedak, bai. Zedak irabazten ditu. Eta hori da koalizioa, nork osatzen du koalizioa hori, nork osatzen du zeda. Edo ze ideologia zuten zedakoek, gare. Hori da, eskuindarra, kontserbadoreenak izango dira, bai. Ikusteko zuek ere, gobernu formak ezberdinak direla gaur egun bezala, garai hartan errepublikak ere gobernu forma anitzak, ideologia forma anitzak izan zituela, bai. Orduan, iritsiko daen unea izango da, une kontserbadoreena, errepublikakoa, garai kontserbadoreena, eskubide zibilazko moztuko dira, eta horren aurrean zer da gertatuko dena esaterako. Lehen lehenengo argazkia emakumeek bozkatzen ipini dudana, izan da, hain zuzen, 14 egun lehenagokoa. Ari ziren Euskal Estatutuaren erreferenduma bozkatzen. Bai? Orduan, zer gertatuko zaie esaterako abertzalei, zedak botere hartzen duenean Euskal Estatutua guztiz etenda geratuko zela. Bai? Orduan, alde batetik badugu abertzaleen haserrea. Eta bestetik, baita ere, alderdi politiko ezkertiarrena, eta baita ere sindikatuena eta langileria antolatuarena. Bai? Gobernu forma honekin ez zeuden batere ados. Eta aurrera jarraituko duen enean, zedak aurrera jarraituko duen enean, oraindik eta ere, eztabaida handiagoak izango dira kalean, gobernuan eta abar. Orduan, testuinguru horretan esaterako zer da gertatuko dena. Alde batetik ikusten dugu, bi argazki ekarri dizkitzuet, goikoa hemen ikusten dena, agian ez dut uste identifikatuko dezuenik, agian jakingo dezue non den, baki norbaitek, ez daukazu ezertan, ez da erraza. Hau da Pasaia, Pasaiako badia ezagutzen dezu, ez da? Non dagoen Pasaia, ez daki junga zineten, eta hor zer da ikusten dezutena, hemen. Zer daude hor? Hori da, tiroka daude, oso ondo. 1934ko iraultza eman dezue klasean? 1934ko urriko iraultza. Eta non gertatzen da iraultza hori? Asturiasen bakarrik eta hau zen trampa. Hori da. Baino hemen ere izugarrizko eragina izan zuen, bai. Hego Euskal Herrian izugarrizko eragina izan zuen. Hau zehazki da, Pasaia, 1934ko urriko iraultza horretan, bai, testuinguru horretan. Herri batzuetan antolatu zena izan zen grebarako dei bat, bai, greba egiteko dei bat. Eta beste batzuetan, Arrasaten eta beste hemen Eibarren eta iraultzarako dei bat egintzen, bai, hau da, gobernuan zegoen entitate hori kendu eta langileen antolaketak botere hori hartzeko deia egintzen, bai? Orduan, egoera hortan, gizonezko bakarrik ez zuten parte hartu. Iraultza horretan, baita ere, hartu zuten parte emakumezkoek. Eta zehazki, emakume badugu hemen. Eta hau da, ez dakit noizbait entzun dezuten Kaxilda. Edo taberna bat nola dagoen Donostian Kaxilda izenekoa. Hau da, bai, honi egiten dio erreferentzi, Kaxilda Hernaezi. Hain zuzen, 1934ko iraultzan bertan parte hartu zuena,
eta poliziak harrapatu zuen bombekin eta panfletoekin. Deia eginez greba iraultza aretarako, bai? Horregatik atxilotu egin zuten, bai? Eta kartzelaratu egin zuten. Eta bera anarkista zen, bai? Ikusteko ideologikoki ere ze ideologia zuen. Eta, bueno, hemen liburu bat ekarri dut, eta liburu honetan agertzen da hain zuzen, bera egin zuen Luis Jiménez de Aberasturik, elkarrizketa egin zion Kasildari jada bere urte batzuk zituela, hau da, gerra pasa ondoren, eta hemen agertzen du esaterako, garai hartan, emakume anarkistek nola pentsatzen zuten feminismoaren eta mugimenduaren inguruan. Orduan, parte txiki bat irakurri egingo dizuet, momentutxo baten, eta ikusteko zuek ere garai hartan zenbait ideologiako emakumek nola pentsatzen zuten, ez? Eta horrela hasten da. El papel de la mujer, jolín, desde luego, sí estaba la mujer cenetista en la lucha social como el hombre. Éramos poquitas, pero poníamos todo. Al principio estábamos entregadas a lo que entonces se llamaba la lucha o la causa. Ya luego se convirtió, además, en lucha feminista, que nada tiene que ver con la lucha sufragista. Hau da, botoarenarekin, bai? Cada vez que había una huelga en un taller, porque se les pagaba mucho menos que si fueran hombres, allí estábamos nosotras. Había un sexismo pronunciado en los patronos. En esos talleres había no solo chicas jóvenes, sino también madres con varios hijos obligadas a trabajar con salarios bajos para mantenerlos. Y encima tenían que atender a la familia. El marido solía, generalmente, ganar poco. En resumen, era una vida muy diferente la de entonces de la de ahora. Hoy también existen madres que deben trabajar para ayudar al presupuesto familiar y para que los hijos tengan escuelas o esto y lo otro, pero entonces la sociedad era mucho más pobre y menos solidaria. Esto que hablamos me va recordando que a la patronal no le gustaba que las obreras fueran a sindicarse en la CNT. Bai? CNT ezagutzen duzue? Confederación Nacional de Trabajadores, bai? Anarkistak. Por ser el coco. Y si se afiliaban a ella, les recomendaban que rompieran el carnet cenetista. Si no, las amenazaban con perder el empleo. Entonces intervenía la CNT, incluso declaraban la huelga en este establecimiento, obligando así al patrón a reconocer esa organización, como lo hacía con la UGT. Las compañeras venían a nuestra organización, porque era una época de lucha, de verdadera lucha sin cuartel, incluso por conservar un triste carnet. ¿Qué es un carnet? Para aquellos patronos cerriles de mentalidad antediluviana, un carnet sindical significaba algo como una derrota. No obstante, algunas que se habían afiliado rompían el carnet antes de perder el puesto de trabajo, pero a pesar de todo solían ir al sindicato, a escondidas del marido. Iban allí porque encontraban un calor humano, un espíritu de solidaridad que no se encontraba en ningún otro organismo. ¿Y eso por qué? Porque nosotras nos lanzábamos a una lucha no solo social, sino también humana por la liberación de la mujer. Hay que tener en cuenta que el problema de la mujer estaba menos definido de lo que está ahora. Entonces era mucho más pasional lo de la emancipación femenina. Se la englobaba más bien como ser humano y no solo específicamente femenino. Digo como ser humano porque en aquel entonces las mujeres éramos, no voy a decir de lo más bajo, pero sí de lo más utilitario que se pueda pedir. Más, no solamente utilitario, sino también marginal. La mujer era un ser de lo más olvidado, se la consideraba menos que a cualquier animal doméstico, o mejor dicho, como cualquier animal doméstico utilizable. ¿Entendéis? Esas son cosas que la gente de ahora no puede comprender. Fueron las primeras luchas feministas que salieron, y no olvidemos que ya estaba muy avanzada la decadencia de la República. Las mujeres, nosotras, en Mujeres Libres, hau izan zen talde bat anarkista emakumeek sortu zutena, empezamos ya a organizar y a tener una cantidad de cosas que hoy, 40 años más tarde o más, no tienen las francesas, ni las irlandesas, ni ningún país de la Europa del Norte.
aun siendo estas tan libres, no tienen lo que nosotras teníamos al final de la República. La formación de mujeres libres obtuvo el aborto, el divorcio y todas esas cosas, naturalmente, pero además una personalidad para la mujer que hoy día van consiguiendo ciertas individualidades femeninas conocidas universalmente como seres humanos y como seres excepcionales. Para que el gesto de estas mujeres se hiciera general, había que modificar la educación que se prodiga a las niñas, que tanto influye luego sobre la mujer. Volviendo a este movimiento femenino, debo decir que, aunque creado por la CNT, había adquirido su independencia. No estaba enclavado en ningún tipo de organismo político, como se suele decir. Pero la mayor parte de esas mujeres militaban en movimientos libertarios, feministas y todo aquello que comporta libertad. Mandábamos nosotras mismas en nuestra organización, y si alguien quería meterse a mandar, salía mal parado. Eta gero jarraitzen du Donostiko nola anarkistak nola zeuden antolatuta, bai. Hor ikusteko anarkistek eta garai hartako emakumeek anarkisten munduan zer nolako ideologia zuten, bai. Eta hor konparazioa ere harrigarria da egiten duena, ez? Garai hartan, hau ez dakit zehazki zer urtetan hartu zion elkarrizketa, baina pentsa agian 80ko hamarkadan 80koan gabiltzala, bale? Eta garai hartan, bai, ia gaur egungo munduan gaudela esan genezake, eta emakumeek zenbait eskubide bazituztela, baina berak esaten du, orain dela 80 urte, askoz ere eskubide gehiago zituztela. Hor dago abortuaren legea eta abar baita ere, bai? Bale, orduan ikusi duguna da, kokatzen gara 1934ko iraultzan, esan dugu Kasildak berak hartu zuela parte bertan eta atxilotu egin zutela. Bueno, Hego Euskal Herrian, bai, izugarrizko ikerketa egin du 1937 Intxorta Kultur Elkarteak, ez dakit ezagutzen dezuten, hainbat eta hainbat lan egiten ditu memoria elkarte honek, eta hainbat testigantza eta hartu ditu. Eta horri esker badakigu esaterako, Hego Euskal Herrian guztira 52 hildako izan zirela, eta Gipuzkoan eta Bizkaian okerrez nabil 1000 inguru preso egin zituztela. Estatu Espainiarrean, eta Asturiasko iraultzari buruz nola esan dezuten, eta beste toki batzuetan eman zen iraultza horren inguruan, guztira 30.000, 40.000 pertsona atxilotu zituzten. Eta horiek kartzelaten zeuden, bai? Lehen egoera txarra baldin bazen, oraindik eta txarragoa bilakatu zen. Eta egoera horretan, Fronte Popularra sortuko da, hau da. Gobernu mota hori aldatzeko, CEDAren gobernu hori aldatzeko. Eta Fronte Popularraren inguruan entzun dezute zerbait? Edo eman dezute, zertzen? Da zer, norbaitek esango dit zer daen eman dezutena, edo zertzen Fronte Popularra? Esan... A ber, Ezkerreko koalizio bat, hori da. Eta zertzen helburua, edo zer helbururekin sortzen den badakizu? Edo badakizue, lagundu besteek ere. Hori da, eta nolabait esango genuke, CEDAren, gobernu mota eskuindar hori aldatzeko, ordezkatzeko helburuarekin sortzen da, Orduan, helburu horrekin sortzen da, eta kartzeletan zeuden atxilotu haiek ateratzeko, eta berriro ere, Errepublikak hartu zuen alde eskuindar hori, nolabait berriro ere ezkertiarrera eta eskubide sozial zibil gehiago irekitzera. Zer da gertatzen dena? Fronte Popularrak 1936an irabaziko ditu hauteskundeak, eta gobernuko boterea hartuko du. Eta zer da handik eta hilabete batzutara gertatzen dena, uztailaren 17-18an. Eta zeintzuk ematen dute estatu kolpea? Nazionalak eta beste izen batekin ere ezagutzen dira, ez dakit beste izen batekin, hori da, kolpistak, kolpe bat ematen dute, herritarrek bozkaz aukeratu zuten gobernu forma baten aurka. Hemen norbait ezaguna egiten zaizu? Franco entzun dut hortik, noizbait entzun dezute Mola,
Mola, bale, eta entzun bai, eta identifikatzen jardungo, osea, jakingo zenukete? Iruñan zegoena mola zen badakizu. Gaur egun Iruñan dago luzera. Eta jakingo zenukete identifikatzen zein den mola hemendik? Bai, biatua. Salto egiten dagoen hori, ezta? Hori da. Bai? Eta beste militar batzuk agertzen dira. Zergatik ekarriet argazki hau eta zergatik bandera hauek zehazki. Banderak identifikatzen bai, lehenengoa Espainiar monarkikoa, bigarrena eta hirugarrena hori da, baina Alemania da, naziarena, ez? Bale, oso ondo, zergatik ekarri dut hau. Hain zuzen, estatu kolpea ematen dute, estatu kolpea frakaso bat izan zen, bai? Zeren beraia pentsatzen zuten estatu kolpe hori eman eta boterea lortuko zutela. Baina herritarrak, hain zuzen, udal gobernua ez barkatu, gobernua, Espainiar estatuko gobernu hori eta hautatu zutenak, bai? Armak lortu zituzten, armak gutxi zituzten eta arma haiekin aurre egin zieten kolpistei, bai? Herri bakoitzean, bai? Herri bakoitzeko kolpistak altxatu ziren garai hartan udaletxeetan zeuden jendearen aurka, bai? Bozkaz aukeratu zen udaletxeak ja lehenago zauden aukeratuta, baina, bueno, nolabait simbolismoan errepublika errepresentatzen zuen haren aurka altxatu ziren. Eta kolpista horiek jaso zuten laguntza, bai, konfrontazio horretatik sortu zen gerra. Eta hor laguntza lortu zuten italiarrena eta naziena. Italiarrak, tropak, etorri ziren eta esaterako Zestoan eta beste herri askotan hemen ere pasatu ziren, egon ziren, bai, soldadu italiarrak. Italiatik etorrita, fasistak ziren eta Mussolini bidali zituen. Mussolini ezaguna zaizue? Vale, Mussolinik bidali zituen Frankorentzat bere alde gerran egiteko tropa batzuk, bai? Horrez gain, Aviación Condor, Gernikako bombardaketa naziek egin zutena, frankisten aginduz, eta hor ikusten da laguntza, eta beste laguntza asko ere eman zizkieten, bai? Frankistei, kolpistei. Zer da ikusten dena? Armamentistikoki laguntza handia eman zietela, bai? Kolpistaiei, fasistei. Eta aldiz, errepublikako gobernuak oso laguntza txikia jaso zituen garai hartan, nolabait gobernu forma demokratikoak zituzten herrialdekiko. Frantzia laguntza txiki batzuk eman zizkion hasieran, baina gero etena ikusten dugu, bai? Bere enean laguntzarik handienak eman zizkietenak Mexikoko estatua eta Sobietar batasuna izan ziren, bai? Armamentistikoki eman zietenak Bigarren Errepublikako gobernuari. Eta horretaz gain, zer izan zen, gehien bat jaso zutena Bigarren Errepublikako gobernuak eta haren alde egin zutenak, bai? Brigada internazionalistak, bai? Herrialde ezberdinetan, adibidez komunistak, anarkistak, sozialistak ziren entitate ezberdinetako jendea, bai, zituen beraien egoitzak. Egoitza haietan afiliatuta zegoen. Eta zenbaitek autua egin zuten Espainiar estatuan gertatzen ari zen eta Hego Euskal Herrian gertatzen ari zen gerra hartara etorri eta Bigarren Errepublikako gobernuaren alde eta fasismoaren aurka borrokatzeko, bai? Bi ekarri dizkitzue, haietako bi esaterako. Alde batetik hemen eskuinean dugu salariakea, alderdi komunistakoa, estatu batuetakoa izan zena, eta erizain gizan egin zuen lana, eta bestetik Mika Etxebere, bai? Bera Argentinatik etorri zen, eta kapitana izan zen, bai? POUM alderdikoa, POUM zen alderdi trotskista, ekaitzek eta irakasle azalduko dizue klasean zabalago zer izan zen, eta Katalunian izan zuen presentzia bat bai? Orduan, ikusten duguna da, internazionalki, bai, mundu mailatik laguntza
gehiago jaso zuela, bai, jende bakanarena, militantzia politiko bat zuenarena eta fasismoaren aurka borrokatu zuenarena gobernuek baino, bai, gobernuen laguntza baino, errepublikak, kasu horretan. Orduan, horregatik bi emakumeren kasu hau ekarri nahi izan dizuet, eta gero ditugu baita ere, emakumeak hor ikusi dugun bezala, milizianak izan zirenak, bai, ez dakit behin ere entzun dezuen emakumeak frontean ibili zirela, edo gizonezkoak ibili zirela, baietz entzun dut. Milizianak zirela. Bai, hori entzun dezu, eta norbait entzun dezu, zehazki, izan zela? Miliziana norbait entzun dezu? Bakarrik hori, bale. Oso ondo, begira, hemen dezutenetako bat, bai, hemen dezu horietako bat. Hau da Clara Moran, bai, Gallartarra zen, eta Euskal Milizia Antifasistekin borrokatu zuen, bale? Orduan, ekarri dut liburu hau, begiratu nola dagoen liburu hau, bai, ikusten dezue. Da ipintzen du izenburuan, la fiesta terminó en tragedia. Hau lortu nuen Montevideon. Bai, Uruguai kokatzen dezute, ezta? Más o menos, gutxi gora bera. Bueno, Hego Amerikan lortu nuen, liburu hau. Bigarren mailako azoka batean, bai? Zergatik, Bartzelonan eta Madrilen ale bakarra dagoelako liburu honena. Liburu honetan deskribatzen du Francisco Arta Sánchez, anarkista izan zenak, bere bizipenak gerran zehar nolakoak izan ziren. Eta publikatu zuen 1954an Montevideon, Uruguain, Hego Amerikan. Horregatik, bigarren eskuko liburutegi baten lortu nuen horrelakorik. Eta zergatik ekarri dizuet zerrekin lortzen dut Clara Moran eta liburu hau, bai? Clara Moran Elgetan egon zen, bertsio bat baino gehiago dago bere hilketaren ingurukoa, eta Francisco Arta Sánchez jasotzen du bertsio horietako bat. Orduan, ekarri dut liburu hau zuei irakurtzeko eta zuek entzuteko nola izan zen eta nola hiltzen Clara Moran, bai, miliziana. Eta horrela dio: arrastrados por el suelo y llenos de barro hasta las orejas, mojadas hasta los huesos estábamos los milicianos hermanados luchando contra el peor de los enemigos que en todos los tiempos ha tenido la humanidad. Había jóvenes de todas las ideologías, republicanos, socialistas, comunistas, anarquistas y nacionalistas vascos, católicos y anticatólicos, obreros y estudiantes, jóvenes de la clase media y hasta algunos capitalistas. También algunos compañeros extranjeros, entre los que merece especial mención un lindo grupo compuesto por 2 matrimonios belgas con 2 fusiles ametralladoras, relevándose alternativamente los cónyuges sin distinción de sexo. Días antes, las mujeres nos habían mostrado sus hermosos hombros, antes blancos y ahora enrojecidos por el continuo martilleo de la culata del fusil ametralladora. Entre nosotros también había algunas mujeres, valientes y hermosas jóvenes españolas que abandonando sus labores caseras, habían acudido a defender nuestra causa de libertad y justicia. Una de ellas, Clara Moran, eta hemen dezute argazkian, oso ezoikoa da argazki bat edukitzea baita ere, bai, emakume milizianena, eta lan asko suposatzen du hauen inguruko ikerketa egitea baita ere. A cuya memoria escribo estos párrafos, pasó a la historia de una forma trágicamente heroica. Como las belgas, habíase distinguido por su serena valentía y también como aquellas tenía un fusil ametralladora, en cuyo servicio era ayudada por 2 compañeros milicianos. En combate, cada vez con mayor intensidad, prolongóse 3 horas largas, al cabo de las cuales el enemigo superior en número y material se impuso, viéndonos obligados a replegarnos unos 500 metros donde recibimos refuerzos y escasamente 1 hora más tarde en duro y rápido contraataque recuperamos la posición perdida. Asolador panorama presenciamos cuando cesó el fuego, derrotado el enemigo y nosotros, aunque victoriosos al recuperar la posición y rechazar al enemigo a sus primitivas líneas, cansados, completamente agotados las fuerzas y helados,
con las ropas mojadas y cubiertas de barro. Por doquier que mirábamos veíamos el mismo cuadro, compañeros y enemigos muertos, heridos y mutilados, y entre ellos, como colofón del gran combate, como prueba de la moral cívico-religiosa de los defensores de la Santa Cruzada, otro cuadro más pequeño, pero de más desgarradoras proporciones. Clara y sus compañeros no habían podido replegarse, y cogidos por sorpresa fueron hechos prisioneros. Los tres aparecieron muertos, pero ella, la pluma tiembla en mis manos al escribir. Apareció con las ropas desgarradas, 3 horribles tajos producidos por un machete, 2 de ellos habían partido en 2 sus pechos, el otro partiendo desde la vulva llegaba hasta la región umbilical, abriendo su vientre de abajo a arriba. Aún hay más. Las crueles y sátiras bestias con cuerpo de hombre habían violado a la infortunada y heroica joven, cometiendo el mayor de los crímenes que recuerda la historia y que seguirá como trágica y tétrica sombra a los defensores de la una grande y libre. Nik zehazki ezin dizut orain momentuan esan nortzuk izan ziren. Nik ez dakit zehazki zein izan ziren. Zuk zein iruditzen zaizu? Ez da matxetea zen. Bai. Nik esango nuke tropa Marokoa. Frankoren tropa Marokoa. Bai, izan zi. Guardia mora ditu. Eta kasu gehienak horren inguruan daude, tropa marokiarren ingurukoak izan daitezkeela, baina nik ez daukat ez da ere pertsonarik identifikatuta orain momentuan. Bai, ez duzu identifikatu. Bai, ez, baina izan daitekelako ze beste gauzetako bat gertatu zena zen gerran zehar, bai, bortxaketa asko eta hilketa asko emakumeenak atxiki zitzaizkiela marokiarrei baita ere arrazismo horregatik, ez? Eta askotan topatzen garana da, herrietan bertan, tokiko historia egiten ari garenean, herritar falangistak eta frankistak izan ziela, askotan bortxatu zituztenak emakume horiek bai, ez? Orduan, hor, iruditzen zait, geuk ere tentu zibili behar dugula, ze izan zitekeen tropa marokiarrak egin zezaketela hori, eta Elgetan badaude kasuak. Bai, eta Elgetan badaude kasua justu, baina negi ere batzutan iruditzen zaidalako geratzen dela beti tropa marokiarrak eta kanpoti datozenen ardurapean bortxaketa eta heriotza horiek, ez? Eta, Zarautzen Amagoia Gurrutxagak egin zuen liburuan oso ondo jasota dator, nola bertakoek egiten zizkioten bortxa horiek, edo Getarian ere badaude kasu horiek, Zestoan ere badaude, bai? Orduan, iruditzen zait, baita ere, arrazismo hori izan zena, kanpotik datorren zerbait bezala irudikatzen duena bortxa eta hilketa hori, ez? Da askotan, herritarren, gauza izan zela baita ere, eta niretzat hori oso garrantzitsua da azpimarratzea baita ere. Hori da, edo adibidez, herriko karlista baita ere. Hori da, osea, hor kasu asko eta asko daude, orduan, matxete, guztiz. Baita nik eman dit, zabaltzeko aukera hori, da eskertze dizut, ze gustatzen zait bizio hori ere pixka bat zabaltzea. Da gero zer dugu baita ere, emakume erreportariak edo lehenengoak gerra kazetaritzan ere parte hartun zutenak. Hau zehazki Cecilia García de Aguilarte da, garai hartan ideologia anarkista zuena, eta gerran tolosarra zen, eta gerran zenbait erreportaia egin zituen. Ezagunak dira Robert Capa eta Robert Caparen ondoan Gerda Taro ibili zen, eta askotan Robert Capa bezala sinatzen zuen,
Eta Robert Capa eta Gerda Taro zergatik dira ezagunak, hain zuzen, gerrara etorri zirelako eta hainbat argazki atera zituztelako. Esaterako Gerda Taro hiltzen gerra betean, bai? Argazki horietako batzuk ateratzen ari zela. Eta, bueno, kasu gure inguruko kasuetara itzuliz, hemen dugu Cecilia García de Aguilarte Tolosarraren kasua esaterako. Zergaitik aurkezten dizkizuet emakume haue guztiak, beti pentsatzen delako edo ideologia edo gure buruetan pentsatzen delako askotan, gerran ez zuela parte hartze zuzenik izan, baizik eta etxean geratu zela familia zaintzen. Baina kasu haue guztiak, erakusten dute baita ere nola beste paper batzuk izan zituzten. Ez ziren gehiengoa izan, hori ere egia da, baina esaterako milizianen kasuan 200 gora ditugu Hego Euskal Herrian, milizianak izan jardun zutenak. Hemen argazki bat, eta hau interpretatzeko da, etiz bat, emakumeak bombardaketa handia jasan behar izan zituztela, hemen Eibarren ere bai, eta emakume batzuk, herri batzuetatik alde egin beharra izan zuten, masan, eta beste batzuk bidali egin zituzten herrietatik, 1937ko otsailetik apirilera bitartean fasistak etortzen ziren, frankistak, eta agindu batekin esaten zieten 48 ordu zituztela herria usteko, Eta arrazoia zen, beraien senarra gudari bezala joan da zegoela, edo miliziano bezala gerran zebilera, Orduan, hor zer da ikusten duguna? Frankistek emakumea gizonezkoaren menpeko bezala tratatzen zutela eta beraiek egindako militantziagatik epaitzen zutela askotan baita ere, beraien alboan zegoen gizon horrek egin zuen parte hartzeagatik, Eta hau ekarri dizuet, zeren emakumeak arma fabriketan eta bestelako fabriketan ere egin zuten lan gerran zehar. Hain zuzen, hemen Eibar 1937ko apirilaren 26an sartu ziren frankistak, eta horrekin bat, armagintzan egiten zuten lan, 90 emakume eta gizonezkok egin zuten alde Valentzia aldera, fabrika batean lan egitera. Emakume eta gizonezkoak esan dut. 90 haietatik okerrez banabil 6 behintzat emakumezkoak ziren. Eta jarraitu zuten errebindikatzen, azkenean joan ziren laguntzera Valentziara, oraindik Valentzia errepublikanoen eskuetan zegoelako. Horrez gain, Eusko ikastola batza ikastolen loraldia izan zen errepublika eta gerra garaian ere jarraitu zuten. Eta Eusko irakastola batza edo Eusko irakastola nagusia barkatu, eta hau izango da nolabait Euskal Herriko Unibertsitatearen oinarria izango dena, Eta prozesu horretan irakasleak zergatik ekarri ditu baita ere, bai irakasle abertzaleak, errepublikanoa, sozialistak, anarkistak, komunistak, zirenak, joan zirelako ume asko hartu beraiekin eta erbestera, errefuxiatzera, Eta askok parte hartu zuten, ume haien zainketan, beraien gurasoak hemen geratu behar izan zutelako. Eta beste irudetako bat, emakume haiena izan zen madrinas de guerra edo amabitxiak. Eta zer da gertatzen dena amabitxi hauekin? Hau justu Madrilen ateratzen zen aldizkarietakoa da, estampa, eta hemen ikusten dira emakumezko batzuk idazten daudela. Zertzen amabitxi izatea gerra garaian? Aldizkari haietan anuntzio bat irteten zuen, emakumezkoaren izenak eta abizenarekin, eta gerran zeuden soldaduak kartak idatzi ziezaizkioketen emakume haiei. Zertarako esaten zuten erabiltzen zutela, soldadu haiek frontean zeuden bitartean atxekabean, nolabait morala igotzeko, ez? Orduan, ez zen bakarrik frankistak erabili zuten metodo bat izan, errepublikanoek ere erabili zuten. Honekin zer esan nahi dut? Lehen esan dizuet, errepublika garaian ez, emakumeak beste paper batzuk, beste espazio batzuk bultzatu zela hartzea, ez? Baina honekin ikusten dugu emakumea pixka bat gizonezkoaren menpeko edo erlazio horren menpeko bihurtzen dela,
eta errepublikanoen aldean horrelako ekintza bat egitea niri behintzat arraroa egiten zaidala, bai? Naiz eta gerrako kontestu batean izan. Hori ulertu duzue? Arraroa? Arraroa, zergatik? Azkenean, zuk errepublika batean ari baldin bazara emakumea sufragio, boto eskubidea izateko aukera horiek edukitzen dibortziatzeko, hau da, emakumea independenteagoa izateko lege batzuk egiten, batean gizonezkoaren, bai, eskutitz horiek erantzuteko objektu bat bezala ipintzen duzunean hori ekintza bezala, arraroa edo behintzat emakumea objektualizatzeko ekintza bezala hartzen detelako nik gehiago. Beste forma batzuk egon zitezkelako, esaterako, morala igoko ziotenak ez izatea erlazio erromantiko baten bidez, baizik eta morala igotzea, gizonezko eta emakumezkoek bestelako karta itxura batzuk bidaltzen. Ez izatea bakarrik emakumeak, emakume ikuspuntu horretatik, nobia edo, bikote puntu horretatik. Nahi iruditzen zaidana da. Hor objektualizatu egiten dela emakumea. Nahi iruditzen zaidana da, errepublikanoen aldean gizonezkoak ere idatzi zitzaketela. Propagandan, hau zen aldizkarietan agertzen zen berri bat, publizitatean. Eta Maria ez dakizein agertu beharrean, edo Maria agertu eta Josek nahi duenak idazteko, eta hori ez da objektualizatzea, baina emakumea bakarrik hor espazio horretan ipintzea nahi iruditzen zait badala objektualizatzeko formatako bat. Errepublikako gobernuak egin zituen beste akatsetako bat. Hori da, eta lehen ere esan dutez, ikusten dela, bai, alde batetik erreforma asko egin zituela eta emakumea nolabait independenteagoa izateko eta beste espazio batzuk hartzeko, baina ikusten da baita ere fabriketan oraindik ere lan arrakala ekonomikoa egoten jarraitzen zuela. Horrekin ezin dugu ahaztu. Orduan, bai izan zen nolabait askatasunerako bide baten hasiera bat, baina ez zegoena ez da ere bakarrik gobernuaren, gobernu ark baldintzatuta edo gobernu hark eman behar zuena, baizik eta langileria askotan edo herritarrak askoz ere aurreratuago zihoazten gobernu hura baino, orduan horre talka ikusten da. Orduan, bai, eskerrik asko ze horrek zabaltzen du baita ere, eztabaida eta zuek ere errazago ulertzeko aukera. Eta hurrengoarekin jarraituko dut, eta ja amaitzen noa, eta hemen ikusten ditugun emakume hauek guztiak ipini dizkizuet emakumeek Eusko Jaurlaritzan ere administrazio ezberdinetan lan egin zutelako. Gobernu errepublikanoko entitate ezberdinetan ere bai. Hemen ekarri dizkizuet Eusko Jaurlaritzan egon zirenak. Zehazki alde batetik hemen ditugu Euskadiko Gudontzidian administrazioan lanean jardun zuena, eta Euskadiko Gudontzidia ez dakit ezagutzen dezuen. Zer den, Eusko Gudarosteaz hitz egiten da askotan. Lurreko gudariez, lurrean ibili zirenak, mendiz mendi eta bar. Baina ez da hain ezaguna Euskadiko Gudontzidia. Hau da, gerra etzen lurretik bakarrik eman, ikusi dugu airetik eman zela, baina itsasoan ere eman zen. Egin zen gerra. Orduan, Euskadiko Gudontzidia sortu zen, hain zuzen, itsasoko gerra hori, borrokatzeko, esango genuke. Hain zuzen, frankistek zituzten izugarrizko itsasontziak. Ez dakit noizbait igualez, baina Zerbera izan zen haietan entzutetsuena. Zerbera itsasontziak, esaterako Bilbotik eta aurrekin irteten zuten errefuxiatuen itsasontziei tiro egiten zieten. Tiro egiten zien, gupida gabe, hori da ikusten duguna. Orduan, horren guztiaren aurrean eta batiz bat Euskadiko Gudontzidia sortzen da, gerra egiteko baino, gerra horretan aurroiek babesteko asmoz, Normalean babesteko sortzen da, zeren ez zuten halako itsasontzirik aurre egiteko
frankistei zituztenei, bai? Frankistek izugarrizko gerrako barkua zituzten. Eta aldiz, Eusko Jaurlaritzak eta gobernu errepublikanoak ez zuen halakorik. Orduan, Euskadiko gudontzidia, bai, sortzen da, hain zuzen, eta bere itxasontziak ziren bakaladerak, bai, bakaiagoetara joaten ziren itxasontziak moldatuko dituzte, alde batean ipiniko dituzte bi kainoi, eta gudariak, bertan zioazen gudariak bakarrik batzuetan fusil bat izango zuten, eta beste batzuetan ez zuten ez da fusilik ere izango. Gudaria haiek zeintzuk ziren, hain zuzen, Getarian eta Zumaian eta Zarauzko arrantzaleak. Bai, arrantzaleak hartu zituzten itxasontzia haiek. Ez beste frankistek zituzten ondo ezitako, bai, militarki ondo ezitako jendea, eta hauek batzuk soldaduzka eginda eta beste batzuk ez, joan ziren, hori, babestera eta gerra egitera ia ezer gabe, bai. Orduan, hor ikusten dugu ja desnibel bat, alde batetik itxasontziak, bestetik formazioa, eta hala eta guztiz ere nola izan zuten adorea haiek guztiek aurre egiteko, ez? Orduan, ikusten duguna da gudari gizan Euskadiko gudontzian gizonezkoa jardun zutela, baina administrazioan esaterako 3 emakume ikusten ditugu, eta emakume horietako bat da, bera, Bizkaitarra. Orain izenarekin ez naiz gogoratzen, eta esan behar dut Euskadiko gudontzian izugarrizko lana egin zuena Juan Pardo San Gil izan zela, eta berari esker ditugula datu asko eta asko Euskadiko gudontziari buruz. Orduan, norbaitek interesa balu, sartu Juan Pardo San Gil eta Euskadiko gudontziria, eta agertuko zaizue zeren berak egin zuen liburu oso on bat, bai? Eta beste aldean ditugunak, Margari Aierdi eta Itziar Aierdi dira, horietako bi, beste biak identifikatu gabe ditut, eta hauek daude iparraldean Bila Endaran. Bai, Eusko Jaurlaritzak izan zuen egoitzetako batean. Eta jardun zuten bai administrazioan eta bestelako lanak egiten. Vale? Orduan horregatik ekarri dizuet. Orduan ikusi duguna da errepublika garaian nolakoa izan zen, bai, eta emakumeek ze espazio ezberdinetan parte hartu zuten, gero ikusi duguna da gerra garaian ere ze paper ezberdin izan zituzten, eta emakume hauek guztiak izango dira, hain zuzen, gehien bat, bai, militantzia politiko bat izan zutenak, edo beraien senarrak militantzia politiko bat izan zuenak, edo errepublikaren, bai, errepublikak babestu zituen irudiak, hau da, ama bakarrarenak, matronak eta abar izango dira, gero, tropa frankistak herri ezberdinetara sartuko direnean, errepresioa jasango dutenak. Bale? Orduan, orain audio bat ipiniko dizuet, hau da, lehen esan dizuet Keipo de Llano agertzen zela militarra argazkietako batean, hemen Eibarren, bueno, berau da, bai? Berak kolpistekin bat egin zuen, eta entzun zer esaten duen zehazki emakumeen inguruan, bai? Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y pataleen. Bai, ondo entzun dezue. Bai, bortxarako, bortxa zilegi egiten du, ez? Orduan, hemendik aurrera zer dator herri guztietan errepresioa. Eta zein izango dira errepresioa jasango dutenak, orain esan dizuedan horiek. Eta ez gehiegi luzatzeko errepresio hori, bai, hartzen duen 10 minututxoko bideotxo bat ikusiko dugu, eta hor ikusiko duzue emakumeek jasan behar izan zituzten errepresioak. Bideo hau, hain zuzen, testigantza ezberdinak hartuz sortutakoa da, bai?
5 de marzo de 1939. Queridos tíos e hija, no quiero que pase tu santo sin felicitarte, así que mi deseo es que lo pases muy bien en compañía de los tíos, y quiera Dios que el año que viene lo podamos celebrar todos juntos. ...31 de marzo de 1940. Querida hermana, puedo comprobar que no tuvisteis noticias mías desde el septiembre pasado. Ni salen mis cartas, ni me entregan las que llegan. 16 de mayo de 1941. Cuidaos mucho, no desaniméis nunca, ni nos olvidéis. 19 de febrero de 1942. Ya me dirás si ayudas mucho a los tíos y las labores que le haces a tía, y qué tal se encuentra de sus dolencias, y a ti si te han salido sagañones este año. De ropa me he visto con lo que vosotras me mandasteis. Lo demás que tenía en los 5 años de prisión que llevo quedó reducido a inservible. Si podéis, me mandáis una combinación. Procurad que sea negra. Y sin tener más que comunicarles, darán mis recuerdos a Ovidia, y lo mismo a Micaela. Besos para todos. Y recibe el cariño de tu madre, que nunca te olvida, y verte desea. Besos con el el alma. Angelines, Manuela, Adela, Rosa, Engracia, Aurora, Dolores, Benedicta, Consuelo, Inocencia. Emate zeben, emate zebena, afeite de recinos emate zeben. Da, hili moztu zioben, eta pasiran eta mentzeben, kalin gora eta bera, pasila. Eta geho, ez dakipa mediko mate geho, zebentzula, ez zaula derecho ikortako eta arek hartuko zun. Nik hori haituta itxin beti. Yo he visto en Tolosa, por toda la calle Rondilla, una pobre chavala que sería como yo, con todo el pelo cortado diciendo soy una ladrona, soy una ladrona, soy una ladrona. ¿Y qué es lo que había robado? Manzanas. Mi tía estaba fuera con los niños, con sus hijos. Y ya cuando vino, pues fíjate la venganza, lo que fue. Entraron en casa. No había nadie. Mi tío estaba en la cárcel. Sacaron todo lo que había en casa y ahí le hicieron la hoguera. Era un miedo total, total.
Horrible, Nere ama, 23 urte zituela, oinez, atera zan, aberraikian unbaiten aurkitzen zuen. Bidean zijola, aurkitu zuen txapel bat, eta omentzakan txulo txiki bat, eta ezagutu intzun txapela. Ari begirara negarre zeola, agertu zen bere anai gaztena, ez zaigu nino, haikia hile indiate. Gerokoa dakizkianak, nola pasatzen zen panaderoa, ogi saltzailea, eta gure basarri parean etzan gehatzen, gorria ginelako. Eta nire ama juten zen Altsasura, eta trenean juten zen, eta ni, guatzen ez nola juten itzen, estazioraino urruti da, hola. Eta launtzen nion, ni txikia, baina zerbait egingo nion. Nos obligaron a mi hermana y a mí a ver cómo torturaban a mi padre y a mi hermano mientras nos daban aceite de ricino a los 4. A las 7 de la mañana, más muertos que vivos, nos dejaron en libertad. Pero ni en hoteles, ni en pensiones, ni particulares, nadie nos quería coger. Ya después de juzgados, nos mandaron a mi hermana y a mí al penal de Saturragán, en Guipúzcoa, y a mi padre y a mi hermano al de Burgos. Y allí pasamos 4 años y medio. Pues, ¿qué quiere que le cuente del penal? Mucha hambre. Al principio dormimos en un desván, y era febrero, con un periódico debajo y otro encima. La vida en la cárcel la teníamos que hacer en 50 centímetros marcados en la pared. No podíamos salirnos porque teníamos 50 centímetros cada presa. Para tener el petate que decíamos que era un colchón, que de día lo enrollábamos y era asiento y de noche los tirábamos y era la cama. Y de eso conservo una enfermedad en la garganta que me cogía porque hacía frío y además era húmedo porque teníamos una playa al lado, pero a la playa no bajaban más que las madres con los que tenían niños. Pero había mucha humedad. Nere amona jutetzan igandero mesetara. Eta nere amona juten zan zaldi beltza handi baten gainean gendula zaldia. Behin mesatatik atera zanen, nik ez dakit ze soldau, o ze falangista, o zein zeuden Zeamako plazan, berai esan zioten esateko arriba Espainia. Eta berak esan zuen, berak etzekile erderaz. Esateko, etzula esango. Eta ordun, altxa erain zioten eskua, eta ibili omen zuten Zeamako plazan, eta kalean, bueltaka,
eskua goien zula. Arriba Espainia esateko baino, berak ez zuen esan. Negar besteik ez emantzun egiten. Hau pixkat ipini dizuet jakiteko labur-labur nola izan ziren errepresio horietako batzuk, ez? Hor, Saturraran, aipatu da eta hortik zerbait entzun dut, nontzagon kokatuta eta zea, eta hori da, mutrikun justu, ez dakit egon zaten noizbait Saturraranen ondartzan, bai, ez? Eta eman dezue gelan zer egon zen zerbait? Katu hemen ondartzakoa baina indala bihar. Bale. Orduan, Pelikula da, Saturrara. hori da. Izarren argia ikusi zenuten, eo? Ez. Bale. Saturraran izan zen emakumezkoen bigarren kartzelaik handina, Bentasekoa, Madrilekoa eta gero, bai? Eta bertan egon zanetako bat, zuen herritarra izan zen Pilar Calvo izan zen, Arnaiz, bigarrena, Begoña ez da, bai, abizena izan zuna, bai. Orduan, Saturrarango kartzela, ondartzara joaten zeatenean gaur egun parkina dago, horra parkantzen dezut, hor zeuden edifizioa, bai, kartzela izan zienak. Emakume haiek izugarrizko hor entzun dezute, nola periodiko bat gainean eta beste bat azpian izan da lo egiten zuten, askotan guztiek batera ezin izaten zuten lo egin, batzuk tente geratzen ziren eta besteek aprobetxatzen zuten lo egiteko, eta gomendatzen dizuet Izarren argia pelikula ikustaz, zeren hor oso ondo ikusten da, alde batetik presoa zeintzun ziren, monjak ziren hauek zaintzen zituztenak eta izugarrikeria egiten zituztenak beraiekin, eta oso ondo ikusten da hor, bai, nolako egoera zuten emakume hauek guztiek, eta horietako bat Pilar Calvo zuen herritarra izandakoa izan zen, bai. Horregatik ekarri dizuet argazkia, Begoñak pasazidan hain zuzen. Eta claro, kartzela amaitzan ordea, behin aske geratzen zertzen gertatzen zen. Hau da, aske geratzen ziren eta diktadura jarraitzen zuen, ez? Emakume haue guztiak aske geratzen zirenean, beraien herrietan, askotan komandantzian 15 egunean behin sinadura eman behar izaten zuten. Baina hala eta guztiz ere horretaz gain, kartzelako zuzendariari lanez aldatzen zutenean, herriz aldatu behar zutenean, gutuna bidali behar izaten zieten, bai? Orduan, hor zer da ikusten duguna, kartzelatik behin irten da, naiz eta askatasun osoa izan, behin betiko askatasuna, nola oraindik ere vigilatuta, bai, zainduta jarraitzen zutela emakume haue guztiak, bizi guztirako markatuta geratu zirela diktaduraren barnean, bai? Horretaz gainera, beste emakume batzuk ez zuten ez da aukerarik ere izan, kartzelatik irten ostean beraien herrietara itzultzeko. Desterrua, bai? Aplikatu zieten, eta askotan 200 eta 250 kilometro herria beraien bizilekutik baino 200 eta 250 kilometro haratago kokatu behar izaten zuten beraien bizilekua. Horrez ez suposatzen zuen, herri horietan zerotik hasi behar izaten zutela, askotan ez zutela izaten inguruan lagunduko zienik, konturatu behar zarete orduantxe kartzelatik irten da zeudela, eta diktaduraren barruan gainare seinalatuak zirela, ez? Zeren ziren frankistek beraien aurkakotzak jotzen zituzten emakume eta gizonezkoak, bai? Gizonezko eta emakumezko gertatu zitzaien guztia azaltzen ari naizena.
Orduan, testu inguru horretan zer da ikusten duguna? Herri txiki eta ezain industrializatuetan, gehien bat errepresalia hauek eragin zizkietenak, hau da, esaterako hile mosketak, edo bortxaketak, kartzela, vigilantzia guztia, epaiketa jasan zituzten emakumeak izan zirela, gehien bat emakume abertzale bat zan militatzen zutenak, bai, abertzaleak, baina herri handi industrializatuenetan, edo herri txiki eta industrializatuenetan, eta langileria oso antolatuta zegoenetan, gehien bat emakume errepublikanoak, sozialistak, anarkistak eta komunistak izan ziela, errepresio hau frankisten gandik jasan zutenak. Eta baita ere, lehen esan dedetan bezala, Bigarrengo Errepublikak laudoriatu zituzten emakumeen irudia beraien gorputzetan zeramatenak, esaterako edo ama bakarrak, edo matronak eta abar luze bat, bai. Orduan, ikusten duguna da, errepresioa jasan behar izan zutenak, ez zirela izan emakume guztiak, baizik eta nolabe bat, gehien bat, Bigarren Errepublikan zehar eta gerran zehar, militantzia politiko, eta, Bigarren Errepublikako ideiak beraien gorputzetan gorpuztu zituzten emakume haiek. Eta hau garrantzitsua da jakiteko, baita ere, emakume haiei eragin zizkieten, errepresalia haie guztiak, ze publikoan egin zizkieten, hau da, hile mosketak, esaterako, hilea mosten ziotenean, hilea moztu ondoren, eta batzutan mototx bat uzten zieten, Espainiako bandera jartzen zieten, olio errizinoa ematen zieten, eta olio errizinoa zen laxante bat, eta horrek kaka eragiten zieten, bai? Orduan, askotan, daude kasuak, non emakume horiei hilea moztu, olio errizinoa eman, eta kaleetan zehar paseatzen zituzten frankisten burlak entzun beharrez, ez? Orduan, suposatzen zuen izugarrizko humilazioa. Eta humilazioa suposatzen zuen, hain zuzen, hilea mozten zioten, beraien militantzia politikoagatik, edo esan dizuedan forma horiek gorpuzteagatik, baina aldi berean zen gehien bat, eta badaude gizonezkoen kasuak ere, hilea moztu zietenak, baina gehien bat, garai hartan emakumea identifikatzen zelako hile luzearekin, identitate baten oinarria zelako hile luzearekin ikustea emakumea, eta hilea mozte horrek bere identitatea kentzen ziolako eta humilazioa suposatzen ziolako, ez? Orduan, eta jada osatzeko, eta isilduko naiz eta zuei galderak egiten utziko dizuet, okurritzen zaizue zenbait, ikusten duguna da, emakume haue guztiak bihurtu zirela publikoan errepresaliatuak izan zirelako, gainontzeko emakumeek, inguruan zituzten emakumeak egin beharretzutenaren eredu, nola baita esatearren. Eta hori, azkenean, frankistek egin zuten errepresalia horiek guztiak, balio izan zuten aldi berean, sekzion femenina zirela, frankistek babesten zuten emakumeen irudiaren elkarteak labur azalduta horrela, Akzion Katolika eta abar, horiekin eta estatutik, estatu frankista edo gobernu frankista horretatik egin ziren legeekin, balio izan zuen errepresalia horiek guztiak nolabait errazago